Kaixo, hemendik ona pasatzea jakin nahi duzu, Geratu zaitezte azalduko dugulako. Itxaron. Lehenik eta behin, ze material behar dugun jarri behar dugu. Hasteko, kamera bat behar dugu. Gero, Ultimate bat, eta horrekin kontrolatzeko Smart Remote. Eta gero, evidentemente, aten bat eta gure fondo virtuala. Guztia ondo funtzionatzeko, sare bat sortu behar dugu. Gure kamera, lehenengoz, gure Ultimateko inputera joan behar da. Hau da, SDI bat bota eta SDI inputean sartu. Ultimate honetan, kroma sortuko da. Hau da, berdea den eremu hori kenduko da eta guk nahi dugun fondo virtuala sartuko dugu. Hau nola egiten dugun? Vale. Smart Remote erabiliz. Hau, gure ordenagailua izango da, Ultimate hardwarea kontrolatzeko. Ikusten dugunez, hemen, gure Ultimatean, sartu dugu ja gure kamerako seinalea. Eta orain, kontrolatu ahal izateko, gure Smart Remote piztuko dugu. Ikusten duzuenez, piztu da eta ja programan sartu da. Orain, hemen barruan konfiguratuko dugu gure Ultimateko seinalea. Hemen, 3 Ultimate ditugu, baina gu bakar batekin egingo dugu lan. Hau gure softwarea da. Hemen, hainbat parametro ikutu alditugu. Gauzarik garrantzitsuena da, bi hardwarea IP5 berberean funtzionatzea. Nahi baduzue, bideo zehatz bat egin aldugu IP-en funtzionamendua ondo azaltzen. IP-a konfiguratuta dagoenean, ikusiko dugu nola gure sarea sortzen ari den. Hau da, gure lehenengoko Ultimateko botoia sakatzerakoan, bere parametroak kontrolatu ahal izango ditugu. Hau, mundu oso handia da, baina erraz egiteko badaukagu automatikoki funtzionatzen duten parametro batzuk. Adibidez, Auto Screen Sample. Hau esan nahi du, gure kromako berdea den puntu bat hartzen duela eta erreferentziatzat hartuko duela kroma egiteko. Orduan, guk hemen ikututa sortuko digu gure kroma espazioa. Gure fondo virtuala sartzeko oso erreza da. Lehenik eta behin, Settings ikutu behar dugu eta hemen Media botoi bat ikusiko dugu. Klikatzen dugu eta hemen Media Setup. Hemen sartuta izango dugu Media Pool bentana. Hemen ikusiko ditugu guk sartu ditugun JPG guztiak. Baina berri bat sartu nahi badugu, Add Media sakatu behar dugu. Hemen gure Windowseko bentana bat irekiko da eta bilatu behar dugu non dagoen gure fondo virtuala. Hemen adibidez, Mesa Maskara Frente hartuko dugu. Open ematen diogu eta hemen esaten digu ja badokagula. Orduan, skip emango diot, baina zuei sartuko zaizue. Behin sartuta dagoenean, joan behar gara Assignment bentanara. Hemen badukagu hainbat aukera. Baina guri gehien interesatzen zaigun aukera, background bat izango da. Irekiko zaigu beste bentanatxo bat eta aukeratu beharko dugu guk nahi dugun JPG hori. Adibidez, fondo virtual frente. Hori aukeratuta, close emango diogu eta ja sartuta izango da gure fondoa. Orduan, hemen beste bentanatxo batzuk ditugu. Adibidez, foreground, background, layer, mate, bakoitzak parametro bat ikutzen du. Guk zer interesatzen zaigun jakitea zein den gure background eta zein den gure foreground. Foreground beti izango da gure aurreko aldea eta background izango da atzekoa. Hau zer esan nahi duen? Ikusi dugun bezala, gure backgrounda gure fondo virtuala izango da. Beraz, kolorea aldatzeko foregroundko parametroak ikutu beharko ditugu. Ikusten duzuenez, batzutan gertatu daiteke gure pertsonaia kolorez aldatzea. Ikusten duzuenez, bere txaketa horia da eta bere kamiseta urdina. Baina, fondoa sartzerakoan, bere kamiseta urdinagoa bihurtzen da eta bere txaketa laranja kolore bat hartzen du. Orduan hau saihesteko, gure Smart Remotetik parametro batzuk ikutu behar ditugu. Hemen, adibidez, Saturation Master, Contrast Master, Black Level eta hainbat parametro ditugu. Kasu ezberdinetan, parametro ezberdinak erabili beharko ditugu gure irudi finala ondo ikusteko. Orain, gure kroma jarrita eta gure fondo virtuala aukeratuta, gure arbelera bueltatuko gara. Gure Ultimate badauka output seinalea. Output hau, guk ikututako seinalea bidaliko du. Hau da, Smart Remoterekin egindako aldaketak gure Ultimatera bidaliko dira edo transferituko dira eta hemendik output erabiliz gure ATM-ko input bat sartuko dugu, adibidez. Eta holan pasatzen gara hemengo setetik honako kroma batera egitera. Gogoratu, like ematen
gure kanalera arpidetzea eta hurrengo arte. Agur!